Gaur hasita igandera arte Azkurri bankuak urteroko elikagai eta produktuen bilketa egingo du Ipar Euskal Herrian gaindi orotara, 80 bilketa guneetan 950 laguntzailek jendartearen ekarpena bilduko dute. Lehen egunaren xehetasunak eskiniko dizkizuegu gaurko saioan. Arratsaldeon ikusentzuleok, gaurko saioan Azkurri bankuaren elikagai bilketa aipatzeaz gain ostirala izan da, asteburuari begira jarriko gara eta hainbat plan proposatuko dizkizuegu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Elikagai bankuaren bilketa handia gaurtik igandera bitartean. 80 saltoki baino gehiagotan antolatu dute Hendaiatik Alduderaino, tartean Angeluko Likle saltokian, goizetik jada kutxak bete-beteak ikusi ditugu. Familia aur batekin direnak eta bereziki familia ez dira familia bikoteak, baina emazteak bereziki aurrekin direnak askoz gehiago bat dira, erretretadunak erreten zinuen bezala, eta langile pobreak, langile gazteak, zenta hemen badakigu nola alokatzeko apartamendu bat etxe bat biziki garestia da, biziki kario da, eta beraz langileek emaiten dute presio izugarri bat, eta gero, jateko, ez aski. Ipar Euskal Herriko elikagai bankuak 13.000 pertsona ingururentzako ezinbesteko laguntza ematen du. 2019 eta 2024 urteen artean, banatutako produktuen kopuru 144 emendatu da. Baina ikusten duguna da, jeneak etortzen dira, ez astean behin, baina 2 aldiz edo 3 aldiz. Hori da kezkagarriena intzio, pobrezia emendatzen dela. Beharra geroz eta handiagoa dela ere ohartzen dira parte hartzaileak. Iduritzen zait, jadanik gure biziguzian lanian ari zanik justu arribatzen gira. Eta behar da ikusi, badira zonbait ez dira lanik ez dutenak eta hemen ez da ise. Eta laguntzen baditugu piskat, ara. Ça va de pire en pire. De lo quotidien nous le prouve, malheureusement tous les jours. Geroz eta zailago da denentzat, diote egunerokotasunean nabaritzen dugu denok, beraz pentsa beharra dutenentzat. Bero gailua, jana, dena diote. C'est catastrophique, le chauffage, tout, la nourriture, c'est les fondamentaux, on n'y arrive plus, donc c'est redoutable. Guri ez zaigu deus kostatzen. Nous, ça va pas nous coûter grand-chose et puis ça peut faire plaisir. Eta laguntza ongi etorriko zaie. Pakete bat bakarrik, pasta pakete bat asko da jadanik, zen eta familia baten zat izanen da bederen bazkari bat edo afari bat. Beraz, bai, eman eta eman. Saltokietan, baita, enpresetan, eskoletan eta herriko etxeetan ere egiten ari dira elikagaien bilketa hau. Eta urtero babesle bereziren bat ekartzen dute, aurten gonbidatuak Iparraldeko Orkestrako kideak dira. Elkartasunaren eta konpromisoaren balioak partekatzen dituztela goraipatu dute horregatik, aurtengo bilketa orkestrako kide batzuen kontzertua eskainiz hasi dute. Hortzirala da, asteburuko ataria, eta beti bezala zenbait hitzordu eta gonbidapen, eskuin eta ezker eta basusagin hasiko dugu, Bizkar Soro filma, erakutsiko baitute arratsaldeko 7:00 Bizkar Soro, Josu Martinez, bilbotar baigorriak zinegileak eginduen filma, euskara, nola desagertu den, eta zenbait gako eskaintzen dituzte filma hortan, poesia frango, baina hitz batez bortizkeria ikaragarri gure mintzairaren kontra, Frantziako gobernuak nolako borroka egin duen euskararen kontra, eskolak egin duen lana, soldaduzkak ere bai, munduko bi gerlak aipatu gabe, eta hitz batez, film batean, gaur egungo Ipar Euskal Herria haueki, ulertzeko gako nagusiak Josu Martinez eta Baigorriko Baxe Nafarroako zenbait aktore eta lagunen bidez, Bizkar Soro filma, mezu unibertsala, hemen hasten da Euskal Herrian, baina bertze lurraldeetan ere, bertze herrialdeetan ere, gauza bera gertatu da hizkuntz gutituen kontrako borroka hortan. Hori alde batetik Bizkar Soro, erran bezala, atxalde honetan, 7:30 basusagin eta elgarrekin gela hortan, eta ondoko egunetan ere izanen da, film hori ikusteko parada ezazuela hutsegin.
Zinema aretotik goazen orain musika pixka bat entzutera Aitor, Otxalde talde alde batetik eta Patxokin hemen berian Baionan, asteburu hontan, bi hitzordu baten prezioan? Bai, bat Baionan da bestea Azparren, Baionatik hasiko gara, izan ere zuk aipatu dituzu, Frantziako gobernuan nolako burrukak egin zituen euskararen kontraz, ederki film hortan ikusten aldugun, bada egon dira euskararen alde borroka egin dutenek ere, eta aipatu zuen bezala, Patxoki izan da borroka hoien aterpen nolabait esatearren, 80. hamarkada bukaeran sortu zen aterpean joistu Patxa taldearen atzean, gero azken urtetan badakigu bizi elkarteak kudeatu duen gunea dela, baina kolore guztietako eta hainbat borroka aterpetu dituen gunea izan da, ateak irekia izan dituena mugimendu askori, eta orain eraberritzen lanak egingo dituztelako itxi egingo dute, eta justuki azken Patxoki dantza antolatu dute, larun batean zuk zenion bezala, musikaren eskutik arratsaldean hasi eta iluntzean gauean luzatuko den festa, 5 poteoarekin hasita eta jarraian kontzertuak izango ditugu, Zetkin ikusiko izan eta DJ S Aloe Vera and Litz izenarekin, ez da ondo pronunziatzen dudan, baina musika eta ongi pasatzeko aukera izango dugula behintzat Patxokin, eta zuzenean bezala baita ere historia luzea duen eta ibilbide luzea izan duen euskaraz eta euskara auspotzeko taldea izan dena ere bai, Otxalde taldea justu 50 urte holtzetan euskaraz, euskal kantugintza eta folka ere uztartuz, eta esan bezala Azparnen arratsaldeko 8:00 kontzertua eskainiko dute, hainbat lagunez inguratuta, Buaminak, Bota Kantu, Gaitamita, Matxin Lerisa, hainbat eta hainbat lagun izango dituzte bertan, esan bezala 8:00 izan Azparnen edo Baionan musikaz gozatzeko parada frank. Hori da, Beñat Eilerabide Beskoiztagaren inguruan, eta hemendik agurtzen ditugu, Beskoitzeko ikusleak alde batetik, eta saran ere badakigu jendeak begiratzen duela gure emankizuna, eta guk ere biziki maite dugu, saratar bat, hori, Joanes Etxebest deitzen da nerea. Horixe bera, Pontx Pailazoa bera, eta beraz duela urtebete estrenatu zuen lan batekin, ikusgarri batekin datorkigu lehuntzera, igandean arratsaldeko 4:00 esan bezala, duela urtebete estrenatu zen lan hori, Alazne Etxeberriarekin batera, Euskal Herriko txoko guztietan zehar ibili dira urtebete honetan, orain gainera ere ikuskizun berri bat prestatzen ari da Joanes Etxebest, Dana Herriaino eta Mikele Arizkorretarekin batera, datorren astean aurre estrenatuko dute saran bertan, eta datorren astean gainera ere ikuskizun honen inguruko reportajea eskainiko dizuegu gure saioan, oraingoan Denak plazara izeneko ikuskizuna beraz lehuntzen, Urririk kiroldegian igande hontan arratsaldeko 4:00. Beraz, gomita interesgarria, Pontx ikustea beti gustatzen baizaigu, ez da txikia izan behar, gustukoa izateko, Joanes Etxebest, Pontx Pailazoa, gure jostakin, sarataja bainan, erran bezala gu bagoaz orain, Otxalde taldearekin, asteburu hona jo. Jende asko sartu da arroz mintzairetan, euskararen etxaiek 1000 maneretan, gerla egin daukute dena debaldetan. Lurau gure aitonek zuten autatua, etxai gogorretarik azkarki zaindua, nahiz bialdetara dagon urratua.